Egunon eta eskerrik asko gure deia erantzuteagatik. 10 urte inguru daramatzagu kanporako irudi eskasa transmititzen eta uste dugu egoera errealaren berri emateko ordua heldu zaigula. Horregatik, prentsaurreko honen bitartez, adierazi nahi dizuegu, Bakio oraingoan ziklo bat ixten ari dela. 2015 urtean, gobernura heldu ginenean, udala oso egoera ekonomiko larrian aurkitu genuen. 2010-tik arrastaka daramagun zor ekonomikoak eta 2012 urtean zor ekonomiko hori kitatzeko sinatu zuten doikuntza planak baldintzatu dute urte hauetako garapen ekonomikoa, sozial eta kulturala. Garrantzitsua iruditzen zaigu, azpimarratzea, hartzen diren erabaki ekonomikoek herriaren egunerokotasunean duten inpaktua. Guk argi dugulako, tokiko ekonomia, herritarren beharrizanak eta lurraldea bera kudeatzeko tresna bat baino ez direla. Hau guztia esan da, ondorengo mezua zabaldu nahi dugu. Bakiok 2015 urtean, 124ko zorpetze maila, 2017an 142,4ra jeistea lortu du. Eta aurreikusten dugu, 2018an 126,35ra heltzea. Gainera, 2019ko aurreikuspenak betetzen badira, espero dugu aurtengo zorpetze maila 120a baino txikiagoa izatea. Bistan dagoenez, datu hauek egonkortasun ekonomikoa eta presupuestarioa isladatzen dute. Legegintzaldi honetan definitutako helburu ekonomikoak bi izan dira. Alde batetik, egonkortasun ekonomikoa lortzea eta beste alde batetik, udalaren jasangarritasun ekonomikoa bilatzea. Jasangarritasuna ulertzen dugu, udal aurrekontuak Bakiok dituen baliabide ekonomikoan kontutan hartuta diseinatzea dela. Beti ere, etorkizuneko egonkortasun presupuestarioa baldintzatu gabe. Testuinguru hau kontutan hartuta, legegintzaldian geure buruari jarritako lehenengo hito ekonomikoa gainditu dugu. 2017 urtean, 2012an sinatutako doikuntza plana atzean ustea lortu dugu. Aurreikusitako epean, baino 10 urte lehenago egitea lortu dugu. Hau gaindituta, orain, hurrengo mugarria 2022 urtean dugu. Urte horretan, gure ekonomia inflexio puntu batean sartuko baita. Dakizuen moduan, Bakioko udalak hitzarmen bat sinatu zuen Bizkaiko Foru Aldundiarekin txakolingunea kudeatzeko. Hitzarmen horren truke, 10 urtean zehar banatuta, udalak 3.200.000 euroko diru sarrera jasotzen du. Berau, 2022ean bukatzen delarik. Beraz, hurrengo helburua izango da, hito honetara, 0 zorpetze mailarekin heltzea. Badakigu, udal batek edo erakunde publiko batek defizitaren edo zorpetze indizeren inguruan hitz egiten duenean, ezinegona sortzen duela gizartean. Askotan, adierazpen hauek murrizketa batekin batera aurkezten direlako. Gure asmoa, lasaitasun mezua zabaltzea da. Argi utzi nahi dugu, ekonomia de gerra deitutakoa aplikatzen duen eredua gaitzesten dugula. Eta 2015tik gaur arte egin bezala, zerbitzu publikoak berreskuratzen, babesten eta inbertsioak diseinatu eta ejekutatzen jarraituko dugula. Testuinguru honetan kokatzen ditugu lorezaintza zerbitzuaren berrezarpena, udal kiroldegia zabaltzea, gaztelekua, asteburuetako ludoteka martxan jartzea, eskolako aterpea eraikitzea, skate parkaren konponketa eta beste hainbat inbertsio uraren eskuetan daudenak oraindik. Beraiek baiezkoa ematen dutenean, exekutatuak izango direla, esan nahi dugu. Hauen artean daude, Ibarratorreko obrak eta Solosarreko urbanizazioa bukatzeko obrak besteak beste. Egonkortasuna mantentzeko, udalaren politika ekonomikoa birdefinitu dugu. Guk ekonomia, herritarren eta lurraldearen beharrizanak asetzeko erraminta bezala ulertzen dugu. Era honetan, aurreko eredutik aldendu nahi dugu. Aurreko ereduak
lurraldea erabiltzen zuen ingresoak handitzeko eta era proportzionalean gastuak handitu ahal izateko zerbitzu berriak sortzeko. Urbanismoaren garapenak eta 1000 etxe baino gehiago eraikitzeko aurreikuspenak urte luzeetako politika ekonomikoa baldintzatu du. Eredu honen aurrean, legegintzaldi honen helburua izan da, herritarrek lurraldearen garrantzia ulertzea eta hurrengo urteotan garatu beharreko hirigintza eredu berria definitzea. Prozesu honetan, perfil, ideia politiko eta adin desberdinetako herritarrek parte hartu dute 300 pertsonatik gora hain zuzen ere. Bakiok norabidea aldatu nahi du eta orain erreferenteak bilatzen ditu jasangarriagoak diren komunitate eta herrialdetan. Testuinguru honetan kokatzen ditugu basoen plan berria, bakearen edo solosarreren etorkizuna eta baita bukatu gabe dauden beste sektore urbanistikoen kokapena ere. Legealdi honetako beste helburu garrantzitsu bat izan da, gardentasunaren alde eta parte hartzearen alde egin den apustua erabakiak hartzeko orduan. Tokiko politikak eraginkorra eta eragilea izan nahi badu, herritarren begirada islatu behar baitu. Testuinguru honetan, eztabaidarako eta hausnarketarako guneak sortu ditugu. Bilera elkarteekin, bilera irekiak, auzo batzarrak, arlo desberdinetako batzarrak, parte hartzeko foroak, umeen herriaren aholku batzordea, bilera jubilatu eta pentsiodun pertsonekin. Parte hartzea egituratzea da hurrengo urteetarako erronka. Jarraitu behar dugu eta herritarre parte hartzeko guneak sortzen. Hildo honetan burutu da 2019ko aurrekontua diseinatzeko prozesua. Aurrekontu parte hartzailea garatzeko 2018an hasi zen prozesua hain zuzen. Adostasun politikoarekin hasi zen prozesu honek berme batzordea izan du ardatz. Ausaz aukeratutako pertsonek osatua eta herritarren 600 proposamen baino gehiago jaso zituen. Azken fasean ere, proposamenak bozkatzeko 475 bakiotarrek hartu dute parte. Horregaitik, prentsaurreko hau baliatu nahi dugu eskertzeko herritarrek prozesu honetan izan duten interesa eta parte hartzea. Horrek ahalbidetu baitu erronka historikoa lortu izana. 2019 honetako urtarrileko osoko bilkuran aho batez aurrekontua onartzea. Udal korporazioa osatzen dutenei ere, eskerrak eman nahi dizkiegu, aurrekontua onartzeko bidean egindako ahaleginagatik. Zalantza barik, erantzunkizunez, kudeatzen jarraitzea izango da markatutako helburuak lortzeko bermea. Honako helburuokin hain zuzen. Jasangarritasun ekonomikoa eta aurrekontu egonkortasuna, Bakioko lurraldearen garapena eta herritarren parte hartzea gure herriaren garapenaren berme gisa. Eskerrik asko.